Arratsaldeon guztioi, esker mila hurbiltzeagatik, gainera justu temperatura honekin, baina badakigu batzutan pereza ematen digula euria, nahiz eta ni bidean nentorrela esaten nuen, esan diot orain elori, ez da normal abenduaren 9 baten eguraldi hau izatea, eta behintzat euri tanta batzuk ikusi ditudanean, postu naiz, beraz, hemendik irtetzerakoan bustitzen bagara, ongi etorri esan dadila. Esker mila hurbiltzeagatik, Gasteizko Udaleko Jabekuntza Feministarako Eskolak antolaturiko hitzordu honetara, gustu ematen du, gainera, dakidanez, ziurrenik irizentrismotik Gasteiztik etorri zaretela, hainbat herrietatik, eta naiz eta gure asmoa ere baden gaur botako dugun mezua hirietan zabaltzea, postekoa da ikustea nola gure Araba bizirik den herrialdea den, eta ona ere hurbiltzen zaretela olako ekimenetara. Azken urteotan, nabarmena izan da ekosistemarekiko kezka adierazi eta honen kontrako jardueren salaketan aritzen diren mugimenduen gorakada, eta oroar lurraren aldeko aktivismoaren oihartzunaren zabalkunde bat eman denaren sentsazioa dugu, behintzat nik hala sentitu dut. Agian jende gaztearekin ibiltzeagatik hainbat eremutan, dela ilobak edo denalakoak, gai honekiko kontzientziaren handiagotze bat somatu dut azkenengo urteotan, belaunaldi gazteetan, eta bada ere antsietate klimatikoaz hausnartu duenik ere, krisi klimatikoak nerabe eta gazteengan eragiten duen ondorio gisa. Baina dakigunez hau ez da mugimendu isolatu bat. Asko zarago doan aktivismoaz ari gara. Sistemaren kritika orokor bat egin eta ekosistemaren eta lurraren biziraupena halabeharrez, sistema horren eraldaketan edo suntsipenean zuzenean kokatzen duena da. Eta baldin bada zuok ondo dakizuen bezala, jendarte justuago baten alde eta sistemaren eraldeketarako borrokan dihardun mugimendurik horixe dugu feminismoa. Azken urteotan sarri entzun dugu feminismoak direla aniztasunetik eta margenetatik, askotan herrialdetako herri txikiak dira margen horiek, gutxiego baten onerako gehiengoa menpeduen sistema kapitalistari aurre egingo diotenak. Finean, gutxiengo baten aberastasunerako, guztion onurako beharko luken lurraren defentsan aritzeko ere feminismotik aritu behar dugula. Gaur bigaiak uztartuko ditugu datozen orduan izanen dugun solasaldi honetan, ekofeminismoaz eta ekofeminismotik arituko garan gure lurrak dituen premiazko beharrez, eta horiei aurre egiteko feministok ditugun bete beharrez. Ere, horretarako Rebeka González de Alaiza Pérez de Villarreal daukagu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Esan diot, igual kezkatuta ibili dira gure abizenak, arabar abizenak kartelean sartzeko. Ni behintzat bakarra daukat, konposatua. Baina eskerrak ere beraz, beti hemen fin lanean ari diren neska eta lagunei. Euskal Herria bizirik, Araba bizirik eta Arabako mendiak aske lurraldearen mugimenduetako militantea da, literaturaren maitalea eta literatura egia baita, eta Arabako mendialdeko herri txiki batean jaio, eta bertan bizi da gainera urteak dira uste dut hiria utzi eta bertara bizitzera. Joan zinetek, Rebeka, arratsaldeon, ongi etorri, esker mila gurean izateagatik, eta esker mila ere badakidalako alegin handia ingo duzula gaurkoan, eta, erronka bat dela zuretzat, baina nik uste dut hau bezalako eszenatoki seguru eta apropos batean zaudela, eta beraz, esker mila. Bale, mila esker, Aitziber, eta mila esker gonbidapena hori jasotzeagatik, eta, lurraren defentsan aritzea ez da erreza momentu honetan, eta hirian batez ere mezua batzuetan pentsatzen dugula ez dela helarazten, ez? Baina, hemen gaude, hirian publiko polit batekin, eta hasiko naiz nire esposaketarekin. Barkatu, Rebeka, ondo hasi gara. Sentitu betiko moduan, niretan ekan ezinbestekoak direnak hau guztion gana iritsi alizateko, keinu hizkuntzan arituko dira, guri hemen gauden hori errazten, eta baita grabatuko denez eta gero emitituko denez, bere etxean ere asmoa duena ikusteko, laguntza hori izango du. Eta soilik bukatzeko esatea,
hitzaldia grabatu egingo da, baina dakizuela amaieran galderak edo osnarketak botatzeko parada ere izango dugula, eta tartetxo hori ez dela inondik inora ere grabatuko, beraz lasai asko ibiliko gara, bai? Esker mila eta... Bale. Azalpenak eman da, hasiko naiz nire esposaketarekin, bai? Eta hasteko gaur egungo egoera zein dan azalduko dut. Testuinguru orokorra ekozidio garaian. Zibilizazio krisia bizi dugu, eta egia esan inflazio puntu honetara ekarri gaituen eredu hegemonikoaren krisia da. Sistema kapitalistaren fase neoliberal imperialistan oinarritutako ekoizpen eredu sozioekonomikoaz ari naiz. Elite menperatzaile batek esplotatzen ditu pertsonak, bereziki herri klaseetako emakumeak. Izan ere, gehien bat emakumeek zero kostuan egiten duten zaintza lanaz baliatzen da, irauteko behar duten lan indarra erreproduzitzen jarraitzeko. Naturaren degradazioaz eta txuntxipenaz baliatzen den eredu baten aurrean gaude, eta haren ondasunak ustiatu beharreko baliabide soiltzat hartzen dira. Jendarte termoindustrial bat garatu duen eredua, energia eturri fosil merkeak eta energiaren erabilera intentsiboa oinarri hartuta antolatua. Usurpaziotik eta arpilatzetatik lortutako baliabide naturalak baliatzen dituen eredua. Jatorrizko komunitateak mendean hartzen dituena. Horretarako lurralde periferikoetan neokolonizazio erregimenak ezarri ditu, erausketa oldarraldi berri batean. Eta dinamika propioak beti etapa metakor batean gauzatzen dira azkenean. Garapen ekonomiko etengabean eta mugagabean oinarritutako aurrerapen ideia zelikatzen da. Eta ez die erantzuten planeta mugatu baten mugei. Geratzen dituen ekoizpen prozesuak linealak dira. Hau da, lehen gaia erausi, eraldatu, banatu, merkataratu eta prozesu osoko hondakinak bota eta metatzen dira. Hau da, eredu horrek ez ditu ekoizpen zikloak ixten. Berriz erabiliko ez diren material kopuru handiak baztertzen ditu. Zabortegietan amaitzen duten material berreskura ezinak dira eta desagerrarazteko erraustu egiten dira, zuzenean atmosferara, itsasora, lurzoruetara, akuifoetara botatzen dituzte. Prozesu industrial horiek hondakinen metaketa ahalbidetzen dute. Horren eraginera ondorioz kutsadura handitzen doa. Negozioa erabil eta botatzean dago. Ondasun naturalak alferrik galtzen eta gortzen dituen sistema bat da. Naturaren funtzionamendua gutxiesten du. Izan ere, biosferaren osagai biziak eta ezbiziak lotzen dituzten zikloetan oinarritzen da. Eta biosferan gertatzen diren ekosistema prozesuak naturak harmonizatzeko zikloak ixten eta irekitzen ditu etengabe. Naturaren gaineko kontrola izateko ilusioan oinarritzen den eredua da. Ekoizpen prozesuek periferia globaleko herrialdeei eragiten dizkieten ondorio negatiboak kanporatzen ditu. Ekoizpena produktuen eskaintza biderkatzeko prest dauka. Etekin ahalik eta handiena ateratzeko. Ondasunen gehiegizko kontsumoa bultzatzen du. Beharrezkoa ez dena, beharrezkoa bihurtoz. Nola? Marketing kanpainaren bidez, behar berriak sortzen, eta bar. Nekazaritza industrialaren garapena ahalbidetzen du. Nekazaritzako elikagaien sistema global batean oinarrituta, non energia fosilak ezinbesteko zeregina duen. Banakako garraioaren gehiegizko erabileraren inguruan egituratutako jendarte antolaketa artikulatzen du. Erregai fosilez elikatua, elikaduraren materialen, manufakturen eta abarren kate globalak sostengatzen dituena. Gaur egungo mundu mailako egoeran erregai fosilen gainbera eta horiek erauzteko kostu ekonomikoaren igoera errealitate bat da. Errealitate horrek jarduera ekonomikoa oztopatzen du eta industriaren oparotasuna arriskuan jartzen du. Aldi berean,
eta ekonomia errealaren negozioetako errentagarritasun galeraren konponbide gisa, kapitalaren fluxuak ekonomiaren finantzak eta prozesu espekulatiboetara bideratzen ari dira. Eta ekonomia horrek eutsi egiten dio zorra sortzearen bidez, eta horri esker berriro birsortzen jarraitu al izango du. Hala ere, zorraren bidez, denboran zehar mantendutako ekonomiak utz egin dezake erabat. Aldi berean, krisi kapitalistak biztanleriaren gero eta geruza handiagok pobrezian murgiltzen ari dira. Botere geopolitikoa mantentzeko eta baliabide naturalak bereganatzeko borroka imperialista zabaldu dira. Horretan, Estatu Batuetako botere imperialista baldintzatu nahi duten erresistentzia ardatz berriei atea irekitzen ari zaie. Deriba imperialista horretan, gerra ekonomiaren salbazio gisa eta hazkunde globalaren geldialdiak behar duen bultzada gisa erabiltzen da. Suntsitu berriro eraikitzeko mundua mugatua izango ez balitz bezala. Ekoizpen eredu horren ondorioz, fenomeno kaltegarri atmosferikoak areagotu egiten dira. Eta urtaroen edo ziklo naturalaren gaineko ziurtasunak desagertu egiten dira. Nekazal laboreen erregulartasunari, munduko leku jakin batzuetan bizikitzeko aukerari eta abarri eraginez. Eta hemen transizio energetikoaren kontakizuna agertzen da. Ingurumen, ekonomia eta gizarte arazo guztien salbamendu gisa. Hala ere, transizio energetikoa ez da transizio zibilizatzailearen narratiben artean kokatzen. Hau da, transizio energetikoa ez da modernitate kapitalista kolonial eta patriarkalaren kritika sakona. Errealitatearen eta eredu zibilizatzailearen kritika multifazetikoa ez da. Ez du ingurumen hondamendiaren azken arrazoia adierazten, eta kapital teknologiaren bidez mundua salbatu nahi duela azpimarratzen du. Escobarren esanetan. Gezurrezko transizio horrek energia berriztagarri faltsuen megaproiektuen edapenean aurrera egiteak natura eta landa eremuak gehiago okupatzea dakar. Hala ere, petroleoa, gaza eta ikatza kopuru handitan erabiltzen jarraitzen da. Horrek habitat gehiago suntsitzea, ekosistemak gehiago suntsitzea eta bizitza erreproduzitzeko beharrezko baldintzak gehiago suntsitzea dakar. Oraingo kapitalaren beste oinarri bat digitalizazioa da. Ez dugu ahaztu behar digitalizazioa korporazioek behar duten lotune konektorea baita. Industria praktikat erritmo biziagoan areagotu daitezen, langile gutxiago egonda. Gerraren industriarako ezinbesteko mekanismo bihurtu da. Teknologia horiek klase herrikoiak kontrolatzeko eta doktrinatzeko aukera ematen dute. Ondorio deslokalizatzaile eta individualizatzaile sakonek lotura komunen eta lokalizatutako sentimenduen ideia oro desarmatzen dute. Materialki, mineral kopuru handiak behar ditu, eta horien datu baseak, azalera handiak hartzen dituztenak, intentsiboak dira ur kontsumoan eta energia erabiltzean. Mineral eta lur arraroen behar duten kopurua ere kezkagarria da. Hodeiak nahita ikustezin bihurtutako sate material hori badu. Ez da kaltegabea. Lurraren antxutasuna, iraultza berdetik gaur egunera arte areagotzea posible izan da laborantza, lurren konzentrazioari eta monolaborantzaren edapenari esker. Garapen horri esker, elikagaien kate globala sortu da. Kate horretarako elikagaiak kontinente batetik bestera garraiatzen dira. Eta diesela eta dinamika horien motorra da. Horrela, ezin da aurrekusi elikadura etorkizun segururik egongo denik. Bestalde, zuhaitzazalera handiak soiltzen ari dira. Produktu ugarik landatzeko, soja, artoa, kotoia, ekintza horiek biodibertsitatea suntsitzen dute, uraren zikloa aldatzen dute, berotegi efektuko gazen emisioak handitzen dute,
eta lurzorua degradatzen dute. Horren ondorioek, aldaketa natural eta klimatiko handiak eragiten dituzte, ustekabeko ondorioekin. Eredu agroekologikoek ez dute inolako bultzada kualitatiborik administrazioen aldetik, eta merkataritza libreko egitunek nekazari txikien biziraupenerako aukera dinamitatzen dute. Nekazarien komunitateak pobretzea ere egiten dute, eta lurrari eta lurraldeari buruz dituzten antzinako jakintzan baliogabetzen dituzte. Horren adibide dira, globalizaziorako merkatuak antolatu dituen ingurunera egokitutako tokiko hazien desagerpena, transgenikoen aldeko apustua eta oligopolikoen esku geratzen diren hazien patentizazioa. Herbizidekin, pestizidekin eta barrekin landu daitezken azalera handiak posoitzeak, intsektu polinizatzaileak galtzea eragiten du, ezinbestekoak baitira landareak ernaltzeko. Truke ekologiko desberdineko dinamikez baliatuz, merkatu globala egituratzen duten negozio ereduak dira. Eta langileen artean areagotu egiten dira bizitzaren proletarizazio eta prekarizazio prozesua. Kostu eta inpaktu sozial eta naturalak kanpora ateratzen dituzte. Eskulan merke batez baliatzen dira, eta erdi esklabutza edo esklabutza moduan mantentzen dute. Adibidez, Kongon, kobalto meategietan aurrak erabiltzen dituzte. Kapital dinamikek beren komunitateetako pertsonak leku aldatzen dituzte. Hirien periferian konzentratzen dituzte, eta migrazio fenomeno kritikoak eragiten dituzte. Ofensibak orokorrak dira, emakumeen lotutako rolen jarraipenarekin lotzen direnak, eta lan sozialki eta ekonomikoki degradatuenak egitea dakartenak. Transizio energetikoa, digitalizazioarekin eta gerrarekin batera gainberan dagoen kapitalismo bat berrantolatu nahi duten 3 ardatz bihurtu dira. Elite oligarka batek etekina ateratzeko eta horri eusteko. Horrek guztiak kalteberatasun ekosistemikoko eta zibilizazio kolapseko egoeran jartzen gaitu. Eta horrekin batera, zein da erakundeen zeregina sisteman? Prozesu horik ezin izango lirateke gauzatu, estatuak eta haren erakunde laguntzaileek jabetza pribatu legitimitatu gabe. Logika horretan bertan, estatuak erraztu egiten du lan merkatuak edo ingurumena babestekoak arautzeko esparruak desegitea. Kapitalak hala behar duenean. Jabetza publikoko edo komunaleko eskubideak jabetza pribatuari lagatzea albidetzen eta errazten du. Hori Araban gertatzen ari da. Bertako herri mendiak administrazioek babesa emateari uzten diote, energia korporazioen esku jartzeko. Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiak eta hurbilen dauden udal askok lurraldea eta ingurumena antolatzeko legeak saihestzen dituzte. Eta lege eta plan berriak dekretatzen dituzte, eremu natural zabalak babesteko bermeak ezabatuko dituztenak. Megaproiektuen ezarpena legezko igaratze ditua izan dadin. Kontsejuen erabakiak lurraldetik hurbilen dauden erabaki organoak zapaldu egiten dira eta ez dira errespetatzen. Azken batean, nahita ez bete beharreko esparru juridiko baten mende gaude. Eta ondasun naturalak eliten menperatzaile baten akaperamendurako biltzea erreserbatzen du. Ahalik eta etekinik handiena ateratzeko asmoz. Pertsona guztiok administratzeko dugun ahalmena kentzen digute, baina bizirateko bitartekoen banaketan ekitatea bilatzen duen arrazionaltasun kolektiboa antolatzea gure esku dago. Dana ez da txarra, bai. Estatuek eta estatuz gaindiko egiturek Europa Batasunak diru publikoko partida ugari bideratzen dituzte. Europako Next Generazio funtsak adibide gisa
errentagarritasuna ahalik eta handiena izan dadin. Zor horiek itzuli egin beharko ditugu. Hau da, etorkizuneko belaunaldiak hipotekatzen ari gara. Benetan etiko alda. Ela sindikatuaren arabera, funts gehienak nazioz gaindiko enpresetara bideratzen dira. Zor horrek, estatua behartzen du koexioa mantentzen dituen sistema publikoak aldatzera eta murriztera. Ondorioz, politika neoliberalak gizarte politikei gaientzen zaizkia, azkenean. Euskal Herrian, Europar Batasuneko, Espainiako eta Frantziako estatu esparruen mende gaude, eta mendebaldeko oligarkia kapitalisten premiei erantzuten diete bereien politikek. Ameriketako estatu batuen eta Txinaren aurrean, Europa Batasunak lehiakortasuna galdu duenez, estatuen eta korporazioen pizkanako sorpetzearen eta Europako Banku Zentralaren bitartekotzearen ondorioz, kapitalaren Europa berrantolatzen saiatu da. Eta munduko hegemoniaren aldeko borrokei geopolitikoki aurre egingo dien bloke oligarkiko bateratua sostengatzeko. Europa, NATOren imperialismoaren mende dago, eta estatu kideak BPG-aren 5% ematera behartzen ditu, armamentu industria handitzeko. Kontuan hartuta, Europa baliabide natural gutxiko lurraldea dela, eta bere kolonietatik ateratako aberastasunen kontura garatu dela, munduko zentralitatearen galera, nabarmena da gaur egun. Horregatik, mehatzaritza ere aktibatu nahi dute beraien muga geografikoen barruan. Bere estamentu politikoak armada bateratua sortzeko beharraren ideia zabaltzen hasi dira. Aldi berean, gerra horietan sakrifiziorako pertsona gisa parte hartzeko eskatzen hasi zaizkigu. Baliabide naturalak, bereganatzeko gerrak areagotu egiten dira. Natura eta giza suntsipen gehiago, sistemari eusteko. Eta Euskal Herrian ere, egoera horretan gaude, enpresa armamentistiko gehienak lobby batean elkartuta daude, zedarriak deitzen dena. Eta gerrarako pres egon behar garen diskurtsoa zabaltzen ari da. Industria militarra, enpresa kataklismoaren salbaitzaile gisa. Kontua da, gu gerrarako prestatzen ari zaigula. Pradalesek ere pentsamendu berakoa da. Transizio berdea, deskarbonizazioa, energia berriztagarria, klima aldaketaren aurkako borroka. Eta bar, errealitate gordina estaltzea lortzen ez duen diskurtso huts batean geratzen dira. Klase herrikoietako emakumeok ere aukeratu beharko dugu zer rol jokatuko dugun testu inguru horretan. Zein den gure erantzunkizuna. Kapitalismo berdea korporazioen eskutik ere iritsi da Euskal Herrira. Zentral eoliko ez, fotovoltaiko ez, goitensioko linea ez, datu zentro ez, bateria instalazio ez, eta erreustegi ez, betetzeko asmoz. Eta lurraldean puntuak bilatzen dituzten makroproiektu energetikoek ezartzeko asmo bakarrarekin. Negozio nitxo berri bat aurkitu dute. Beren irabazi nahiak haseko dituena. Nafarroan aspaldi hasi ziren edapen horrekin. Propaganda publikoaren eta antzeko komunikabideen bidez, proiektu horiek ekonomia deskarbonizatzeko beharraren narratiba batekin hartzen nahi dute. Energia eturri horien ordez, erregai fosilak jarriz. Errealitatea eta egiten duten propaganda oso desberdinak dira. Kontsumitzen dugun energia guztiaren 80% fosila da. Eta beste 20% gutxi gorabehera elektrikoa. Energia berriztagarriek elektrizitatea baino ez dute ematen. Beraz, energia osoaren 20% tarteaz ari gara. Energia berriztagarrien ezaugarriak dentsitate txikia, biltegiratzeko zailtasuna, aldizkatasuna direla eta ezin da handel txikietan banatu edo biltegiratu eta ezin da erabili egungo industria prozesu gehienetarako. Ez da merkantziak garraiatzeko ere. Teknikoki
eskala handian erabiltzea zailtzen duten eta energia fosila ordezkatzeko dilema konpontzen ez duten aldagai batzuk daude. Historian zehar, gizakiok erabiltzen ditugun energien balantzea aztertzen badugu, ikusiko dugu energia iturri berri bat gehitzean ez direla aurrekoak ordezten, baizik eta mix energetikoan gehitzen direla. Eta mix energetikoari gehitzen zaion energia iturri bakoitzarekin, gure gizarteak guztizko energia kontsumoa handitzen du. Beste arazo bat da, instalazio horiek habitat suntsitzen dituztela, ekosistemak zatikatzen dituztela, isolatu egiten dituztela, hegazti nekrofogoak hiltzen dituztela, saguzarrak. Eta horiek direla beste geruza batzuetara azkar eda daitezkeen gaitzotasun eta izurriteak saihesten dituztenak. Zentral eolikoetako talken ondorioz hildako hegaztien kopuruak gora egin du. Ia 9.000 urtetan. Ugatza kontserbatzeko fundazioak zifra kalkulatu du. Datuak hortze daude, biodibertsitatea suntsitzen dute. Herri basoak inbaditzen dituzte industrializatzeko eta privatizatzeko eta herri ondasunez jabetzen dira. Nekazal eremuak industrializatzen dituzte, eguzki plakak instalatzeko eta goitentxoko liniez betetzen dute gure lurraldea. Landa eremura iristen dira eta bertan komunitateak makroproiektuen aldekoen eta kontrakoen iritzi artean manatzen dituzte. Gainera, erabakiak lurraldetik gero eta urrunago dauden organoetara bideratzen dituzte. Erabakiak zentralizatzen dituzte eta Arabako kontsejuek kontrakotzak jotako erabakiak baliogabetzen dituzte. Oraingoz, 281 proiektu dira Hego Euskal Herrian. Eta energia hori esportatzeko Europa planak dituzte Europa iparralderako. Mugimendu hori dagoeneko Nafarroan gertatzen da. Subiranotasun energetiko txikia lortuko dugu, energia horien jabetza multinazionalen esku geratzen bada. Eta Europako iparraldeko plan industrializatzaileak berelikatzeko erabiltzen bada. Energia hori ez da beharrak asetzeko, merkantilizatzeko baizik, ura ordaindu alduenak eros dezan. Berez, ez da energia herriarentzako energia. Boterea eta subirotasuna multinazionalen esku berriro geratuko da. Bai, entziazu, ari zinenean birpaso egiten, zenbat ordenamendu juridikoetan ekosidioak badauka definizio bat, baina gero definizio zehatzagoak ditu, zuek egindako deskribapenean horietako asko jasotzen dira. Eta esan duzu, gerrarako prestatzen ari gaituztela, eta egia da, kuriosak koltan aipatu duzu Kongo komeategietan, gero egoera horietatik ies egiten dutenei ateak izten dizkiogu, gaur bertan Europak hartu du beste erabaki bat emigrazioi dagokienez, eta nik uste ja salerostea zuzenean emango dela, alegia beste herrialde batzuetara migranteak eraman jendea, alegia gizakiak lagunak eraman diru baten truke, baina gero maila txikiago baten, eta orain jarraituko duzu gaur egungo panoramarekin Araban eta Euskal Herrian, badago hemen ainanako jendea ere. Eta nik pentsatu du batean, enpresa armamentistikoak hori izan dugula, Iruñagokan izan dugu urtetan, enpresa handi bat, eta gero Garoña izan dugu oso gertu. Eta begira nola prestatzen ari gaituzten, ni txikian nintzenean, herrira nindoala, ainanak esaltzara, galetzen nion aitari, aitak ez iso de explosivos alabezes. Eta nire aitak esan zidan, zu artifizialak egiten dituzte. Nik uste dut horren txikian nintzela, etzidala erakutsi nahi gerraren edo enpresa armamentikoen krudeltasuna. Eta gero pentsatu denborarekin, baina zenbat urtez garamate gerrara ohitu nahian, eta gu geuk eskadezagun, gerra beharrezkoa dela, ez? Eta hori guztia daukagu gure eremu oso txikian, daukagu energiarena, daukagu enpresa armamentistikoa,
noski aipatu garela Kongo, Koltana eta Europa, baina begira ez, ze kilometro eskasetan daukagun dena ere. Bueno, besterik gabe aipatu nahi nuelako, ikusi balako jende ezaguna hemendik. Bale, mila esker gehitzeko, eta hori, hori, zergatik da beharrezkoa lurraldea defendatzea, ez, lurraldeari bueltatzen. Naturaren funtzionamendua biosferaren osagai bizidunak eta ez bizidunak lotzen dituzten zikloetan oinarritzen da eta etengabe izten eta irekitzen ditu zikloak bertan geratzen diren prozesu ekosistemikoak harmonizatzeko. Ekosistema desberdinen multzoa da eta lurreko bizitza ahalbidetzen du. Ez dugu ahaztu behar. Gu multzo horren barruan gaude, natura gara. Pertsona guztiak argi izan beharko genuke kanpoko naturak eskaintzen dizkigun baldintza ekologikoen esker bizirik gaurela. Jakinda, mailagatu dizkigun ondasun naturalaren mende gaudela. Hori, arrazoi nahikoa da lurraldea defendatzeko, antolamendua agindua izan dadin. Gaur egungo eta etorkizuneko beharrei erantzun ahal izateko ezinbestekoa da oraindik kontserbatzen diren eremu naturalak indarrez babestea. Eta nekazaritza lurrak gure mantenuaren oinarria direnak tinko babestea. Naturak gaur egungo larrialdiari aurre egitea eskatzen du. Ekoizpen eredu desarrollistak egungo krisi ekosistemikoa eragiten duenak jarraituko du natura suintzitzen eta herri osoak ustiatzen eta zapaltzen. Eta horien barruan herri klaseko pertsonak, batez ere emakumeak. Patriarkatuaz apropiatzen dira irauteko behar duen lanindarra erreproduzitzen jarraitu ahal izateko. Badakigu, benetan uste dugu eredu honek planteatzen dituen konponbideek salbatuko gaituztela? Ez dago pastelik denentzat. Eta azken zatiak jaten ari dira guri, sobrak, besterik ez dizkigute utxiko. Zer gaitasuna dugu emakumeok antolatzen hasteko, baldintza horiek isildu gabe aldatzeko, borroka baten bitartez, zein dira gure aliatuak, zer egin horretan, zer eginkizun dute, edo jokatu beharko luketen garai horretako herri mugimenduek, nondik hasiko gara? Galdera potoloak, ezta? Baina, bueno, Euskal Herrian, zorionez, lurraldearen defentsan aldeko borroka oso bizirik dago. Plataforma askok botere korporatiboari, botere instituzionalaren indarkeriari eta elite politikoaren traizioari aurre egiten dien mugimendu baten parte dira. Landa eremuan hasi den esnatze bat da. Geikeria bere lurretan jasotzen ari delako eta irauteko mugak gaindituko direla ikusita. Hala ere, hiriak ez du helmuga desberdinik izango. Naturguneak eta landa eremuak mantentzearen aldeko apostu irmoa egiten ez badu. Kontzientzia hartzeak bateratua izan behar du. Baita kontzientzia hori babesten duen borrokak ere. Lurraldea biziberritzeko ziklo naturala errespetatuz. Behar ditugun elikagaiak, energia eta produktuak lortzeko, gure burua herri gisa trebatzeko eta antolatzeko aukera ezin dugu txuntzitzen gaituzten eskuetan utzi. Lurraldearen defentsaileen borroka da, natura biziraupen kolektiborako bide bakartzat jartzen duen borroka. Utopiaren bidea gure burua pentsatzeko moduetara irekiz. Elkarrekiko babesetik, planetako herrien arteko berdintasunezko aliantzetatik eta pertsonen balioa ezina den tokietatik. Eta bitartean ez dugu ahaztu behar, animalien beharrak dituzten izaki mugatuak garela. Heriotza bizitzaren parte da eta ziklo horiek etengabe irekitzen eta izten dira naturan bizitza sortzeko eta natura balantzean orekatzeko. Ondorioz, fluxo eta ziklo naturalei dagozkien mugak eta ahultasunak
onartu behar ditugu. Denbora asko bizi izan dugu ustez autonomoak diren gizabanako giza. Fikzio hori behin betiko desagertu behar da. Hori dela eta premiazkoa da gure eta naturaren arteko elkarrekiko harreman guztiak berreskuratzea. Garapen harmoniotsua ahalbidetzeko eta gure lurraldeetan bizitza errazten duten baldintza ekologikoei eusteko. Izan ere, inguruneko gaitasun ekosistemikoek ura osatzen duten gizabanakoen garapen aukera mugatzen dute. Muga argi bat da, natura menderatu haren gainetik egon, agortu, kutsatu eta txuntitu dezakegun ustean diardu. Hori gainditzeak esan nahi du gure bizitza arrisku larrian jartzen ari garela planeta honetan. Naturaren, lurraldearen eta gure arteko harremana bana ezina da. Horregatik ezinbestekoa da lurrarekin lotura estua izatea. Hori baita gure biziraupenaren oinarria, baina horretarako lurraldearekin dugun harremana aldatu behar dugu eta garrantzitsuena. Salgaien metaketan oinarritutako aberastasunaren nozioa aldatu. Izan ere, aberastasun pribatuak eskaziara, bazterketara eta pertsonak eta lurraldeak sakrifikatzera garamatza. Espoliazio prozesuen bidez, non metaketa gero eta esku gutxiagotan geratzen ari den. Naturguneen eta landa eremuen industrializazioak logika horri jarraitzen dio eta lurraldea ikuspegi biofisikotik desegituratzen du. Habitatek ekosistema naturaletan eta sozialetan dituzten interakzioak zatituz. Horrek biodibertsitatea eta eskura dauden baliabide naturalek pobretzen ditu. Leku horiek privatizatzen ditu eta lurraldea babesarekin eta kontserbazioarekin modu koherentean kudeatzen zuten pertsonen migrazio berriak eragiten ditu. Dena bihurtzen da espazio industrial antropizatu, pobre eta kutsatu. Izaki bizidun guztien osasunean, isla duena. Interdependentziaren kontzientzia sakonean oinarrituta pausuak ematen az gaitezen. Bizio aldaketa hori beharrezkoa da gure gorputzak, ekosistemak, hiriak eta planeta oroar sendatzeko. Hau da, benetako zibilizazio transizioa bezarkatzeko. Halabeharrez, komunitatea aberastasuna, kulturena, jakintzena, egiteko erarena eta ezagutzena izan daiteke berriro ere lurraldea eta gu geu errespetatzera eramango gaituen gida. Jendarte berri bat sortzeko kontuan hartu behar da, jendarte horrek zer nolako liberazioa emango dion kapitaletik. Zer arreta ematen dion behar izan sozialak betetzeari eta zer erantzukizun duen muga ekologikoen gainean non ondasunak eta baliabideak ez diren izango talde hegemoniko baten pribatiboak, baizik eta komunaltzat jotzen direnak, hau da, komunitatearenak. Lehentasuna emanez planeta honetan bizi garen izaki guztien bizitzari eusteko, funtsezkoa denari. Hau da, benetako aberastasunaren aldeko apostua egin behar du. Aberastasunaren kontzeptu hori herri gobernantzei lotuta egongo litzateke. Kontsejuak aipatzen ari garenaren adibide gisa bizia dira. Aspaldiko gobernantza moduak dira gaur egun arte iritsi zaizkigun herri lurrak eta mendiak kudeatu dituzten pertsonen eta lurraldeen gainean, naiz eta emakumeen berdintasunean parte hartzea eragozten duten, botere harreman patriarkaletatik eta interes pribatuetatik salbuetsita ez egon. Erabakiak lurraldean errotuta hartzeko oinarria izan daiteke. Eta lurraldearen defentsa biziraupenaren aldeko borroka da. Hala ulertu zuen Berta Cáceresek, haren alaba, Laura, esaten duen moduan, Berta hil egin zuten energia garbia sortzeko zentral hidroelektrika bat inposatutako bidea hartuz. Hain garbia eta hain berdea izango zen, non komunitatea eta ibaia zuntzitu nahi zutela. Berak hil zuten eraikitzearen aurka zegoelako.
Zentral horrek ez zuen lurralde horretan bizi ziren pertsonarik kontutan hartzen, ez? Eta bertoko ekosistemarik ere. Ezin da energia berderik egon, milaka pertsona eta izaki bizidunak habitatik gabe uzten bazaizkia. Ezin da berdea izan, jakinda habitat horiek mehatzaritza, garraio, eraikuntza, instalazio eta erretiratze fasetan ekosisteman suntsitzen badira ere. Biziaren aldeko borroka berriz ere lurraldea defendatzera garamatza. Teknologiak ezin du ordezkatu lurraldearekiko dugun mendekotasuna. Aipatu duzu, Rebeka, Berta Cáceres, eta egia da, ez? Azkenengo urteotan asko direla lurraren defentsan aritu diren emakumeak erreferente bilakatu direnak, horietako asko Ameriketan, eta bizitza ere galdu dutenak multinazional handiek edo gobernuek bat egiten ez zuten edo ezin onartutako borroka zeramatelako. Beraz, bagoaz ez zentratzen eta zenolako harreman izan behar duen lurraren defentsaen borrokak eta feminismoak berak. Zein da emakume hauen zerigina borroka honetan? Horretarako nahi dut pizkat jotzea eta zertzelada bat ematea euskal kosmobizioari, ez? Eta ze pentsakera bageneukan garaiak ziren, eta nik uste dut oraindik eramaten ditugula aztarna batzuk. Euskal kosmobizio zaharrean lurraren emankortasunaren eta amaren irudiak elkarrekin lotzen ziren. Garai hartako antolakuntza eta kultura formei eusten zieten sinesmen multxo bat eratuz. Kristautasunak eta gazteleko koroak desagerrarazi egin nahi izan zituzten forma horiek patriarkal bidea areagotu zuten. Modernitatearen kontrol sozial eta naturalari bidea eman zuten eta ekarri zituzten hierarkizazioaren bultzada berriak ematearekin batera, naturarekiko deserrotzeak eta naturaren kontrola bultzatu zuten. Sorgine iza garaiak ziren. Emakumen jakindure eta estruktura komunalak zikitzeko asmok, Eliza garaiko nobleziarekin batera hainbat emakume hil zituzten. Biolentziarekin hasi ziren modernitatearen aztarnak. Igor Samaniego Laurentz antropologoaren arabera, lurra existitzen zen guztiaren ama eta matrize zen. Mari Jainkosa zen bere pertsonaia mitikoa, Euskal Herriko, mendi, koba eta paisaietan presente zegoena. Ikuspegi hori ezen soilik erlijio mito bat, komunitate bere ingurunearekin harremanetan jartzeko modu bat ere bazen. Lurra, jatorri, euskarri eta muga gisa. Sakratutasuna ez egoen espazio urrun eta transzendente batean, baizik eta naturaltasunaren bere alakotasunean. Bizitzaren jarraipena mermatzen zuen horretan. Aintzinako beste herri batzuetan kosmobizio horri eusten ari dira, adibidez, Kauka iparraldean, Kolonbian. NASA herriak Uma Kigueren defentzan lurra askatzeko borroka berpiztu zuten. Handetako herrien patxamama eta haien defentsa desjabetze eta estraktibismoen aurrean funtsezkoa da. Ñuke Maputzen herriarentzat lurra ikusteko dituen modu desberdinetan agertzen da, non mundua naturala norberarena bezala integratzen duen. Moira Milan, Argentinak okupatutako zonaldeko Maputze gerlaria eta lurraren eta bere herriaren ongizatearen aldeko borrokarekin konprometitua, pentsamenduaren iraultza bat behar dugu dio. Terrizidio terminoa erabiltzen lehena izango da, lurralde zidioa. Honek, ekosistema materialen eta bizimodu guztien erailketa irudikatzen du. Baita ekosistema espirituala eta herriena ere. Lurralde zidioaren aurka borrokan ari direla, esaten dute. Eta ongi bizitzea, buen bibir, pentsamenduan, naturaren eta gizartearen arteko haustura metabolikoa gainditzea eta herrien arteko elkarrekikotasuna alderrikatzen dute. Lurraren eta komunitatean defendatzaileak kriminalizatzen, jasartzen eta
hiltzen ari dira, Berta Cácerezen kasuan esan dudan bezala. Eta bere alabak berriro gustatzen zait, ze hitz nola hitz egiten duen berriro, ze esaten du, bere bizitasuna, konpromisoa eta ausardia bizirik daude guregan. Ez bai dago hilda, biderkatuta dago, eta borrokarekin jarraitzen dugun pertsona guztiengan dago. Berriz ere, Euskal Herrira itzulita, Clarice del Estal, Guardia Zibil batek tiro batez hil zuen 1900 eta 1979. Tuterako protesta antimilitarista eta antinuklear batean parte hartzen ari zela. Ekintza ertzeatzaile horiek ez dira iraganeko mamuak. Gaur egun hor jarraitzen dute mugimendu ekologistaren aurkako presioak eta kriminalizazioak. Bai eta lurraren defentsan dihardutenen kontra ere. Bastango Arastegi kasua, iparraldean herri lurren defentsan iharduten duen Ostia Sarea taldeak, Marianean kasuan, lege mordazaren aplikazioa Euskal Herria bizirekeko kide bati, eta horren adibide argiak dira. Borroka bidea luzea, agian zaila da, baina bizitzaren garaipenean jarritako itxaropenak hala eskatzen du. Izan ere, lurraldearen defendatzaileen borroka da, natura bizirapen kolektiborako bide bakartzak hartzen duen borroka. Eta, nahi nuen ere, komunalen defentsan kolektibitateaz auspotxea, baina nik uste dut denbora pixkat ari dela joaten, eta... Baina, bauzurreka gainetik aipatu dena den segia da, aipatzen ditugula kolektibitate horiek, eta emakume kolektibitateak aipatzen ditugu, ez? Eta berezitasun, edo berazitasuna dituzte komunitate horiek, ez dakit badakit, zaila litzatekela 4-5 aipatzea, baina gainetik nahi baduzu zerbait komentatu. Batez ere ni adibide gaisa jartzen dut beti kontsejuak, Arabako kontsejuak, ze dira aintzinazko komunitateak, aintzinazko erabakitze organoak dira, justo ailegatu dira gurera nahiko larri daudela orain, gainera ari dira modernitateak eta kapitalak kolektibotasun den orori gerra edo kontra ari da ematen kontra nahiko potente. Eta kontra jartzen da eskubide individualak, pribatiboak eta kolektibo batena direnak. Eta kolektibo batena direnak denontzako eskubideak dira, denontzako eta hola ikusi behar dugu. Parkatu horreka, nik ustut askotan aipatzen denean kontzejuena datorrela foruetatik, eta horrela, ez dela asko nabarmentzen, finean ez dela bakarrik komunitatearen berezitasun bat, baizik eta antolatzeko modu bat. Eta antolaketa modu horretan, norbanakoak eta kasu honetan emakumeek beste araudi eta norma batzuetan euren hitza preso egon den bezala antolakuntza modu honetan entzuten zen eta aipatzen zen, edo aipatu daiteke eta entzun daiteke. Landa eremuetan emakumeek pisu berezia izan dutelako industrializazioarekin torritako beste forma batzuekin alboratuz. Lehen aipatu duzu, kontzejuek erabaki dezaketan zerbait, gero beste administrazio bat gainetik izan da, gero beste araudi batzu gainetik izan da, horrek zailtzen du bidea, horrek jartzen ditu zailtasunak, ez? Bai, instituzioen oztopoak
oso nabarmenak dira, pixkat folklorizatu egin dituzte organo horiek, eta bai mantetzen dituzte, baina ez bere funtzioa, eta bere funtzioa batez ere da, hori bere jabegoa gestionatu eta denon onura izateko. Eta gero komunalak eta komunal diren espresio desberdinak ari dira mundu osoan gertatzen, adibidez Argentinan, badaude komunak, orain batez ere produziorako ere, ez bakarrik organoak erabakitzeko, baizik eta prozesu guztiak eramateko albidetuta egongo dena, ez? Kasua, Venezuelako kasuan, adibidez, komunak ari dira potere pareko izan da, paraleloki garatuta, instituzioetatik paraleloki garatuta, eta bai egia da, erabakiak eta dana ez direla urruti hartzen. Dago lurraldearen hurbil daude, eta modu desberdinak dira antolatzeko, nire ustez orain badela momentua pentsatzeko beste era batera, individualtasunatik aterata, eta hori. Eta horretarako ere, eta bukatzeko, zeia... Horregatik igual esaten da askotan, lurraren defentsarako mugimenduak baduela utopiatik zerbait. Hori da. Eta gukaskotan ipatu izan dugu, gainera utopia, Galeano hitzak ekarriko bagenitu ibiltzeko modu bat dela, agian ez garela iritsiko, baina bidea bera da utopia, baina niri erabiltzen dutenean hau mugimendu edo aktivismo honetan, iruditzen zait gainera oso modu paternalistan erabiltzen dutela, utopiarena. Begira, badaude, emakume hauek eta horren ametxe zinezkoak eta lortu zinak, ez? Badagor paternalismo kutsu bat, beste mugimendu batzuetan ikusten ez dudana, Lurraren defentsarekiko aktivismoari bai leporatzen zaio askotan, ez? Utopiarena, baina mespresuz, ez modu romantiko baten, nola bai? Bizik eta mespresuz, ez? Bai, da egiten dute gu zapaltzeko, eta gure ideiak, eta gure pentsakerak, eta zapaltzeko, ez? Horrekin, ez? Bukatu ere utopiaren mezu horrekin, norbaitek esan dezake, hasieran aipatu duzu, Rebeka, badago zer egiterik, ez etxi, baina, kontatu diguzun dena ikusita, gaur egune apur bat okerra izan duena, tristea irten daiteke mendik beraz, gore egin dezagun eta utopiaz justo kontrakoa, nire lehenengo esposaketan ohartu nahi nuen ze sisteman bizi garen, ez? Ematen du batzuetan isilpean dagoen errealitate bat dela, hori da, eta hori, utopia eraldaketa bide giza hartzea ere niretzat ezinbestekoa da. Kapitalismotik etorkizun bizigarri bat imaginatzeko gaitasuna baitu digute. Eta historian bilakaerarekin zerikusirik ez duen orainaldi jarraitu batean, harrapatuta egongo bagara, egongo bagina bezala. Pentsamentu marko horretan bertan alternatibak baldintzatuta daude. Gaizki tratatu eta degradatzen gaituen sistema beraren barruan gauzatu ahal izateko baldintzapean daudelako. Pentsamendu baldintzatua da, eta planetaren jabez diren batzuen pertsonenganako tirania atseginagoa egiteko aukera, baina ez dute garatzen sisteman. Baina nik uste dut horri aurre egiteko bi emakume,
luzatzeko pensamendu utopiaren pentsumendua pixka zabaltzeko, bi emakume ekarri nahi dut gurera, bai. Bat da Ursula K. Le Guin, Los desposeídos novelarekin, zeia 70 hamarkadan, oso trebea izan da neurrizkotasun materialen, baina komunitate solidarioaren handitasunean, lankidetzan, elkarrekiko laguntzan eta herri ondasunen banaketan antolatzen diren jendarteak irudikatzen. Hori da, nire ustez, utopiarako bidea. Irudikatzea beste mundu bat posible dela gure borrokaren bitartez. Bai, kooperatiboagoa. Bai, eta hori. Eta kontrajarri egiten du deriba autoritarioen jarraipenak giza izaeraren edapenaren aukeren espazioa blokeatzen duen jendartearekin. Azkende infinituko mundu ikuskera deskolonizatu bat eskaintzen du. Eta hemen ere ekarri nahi dut ona komunista zen Alejandra Kollontainen ikuspegia. Emakumearen askapena jendarte ordena berri baten garaipenaren ondorioz bakarrik gerta zitekela adierazi baitzuen. Maitasunari buruz zuen ikusmoldea eman zuen. Elkartasuna elementu gisa eta ondorioz elementu antolatzaile gisa ulertuta. Maitasunak kapitalismoan hartzen duen formaren kritikak aukera ematen dio Kollontairi beste maitasun mota bat sustatzeko, kamarada, laguntasun maitasuna, kamaraderia. Esplotazioaren aurkako borroka komunean sortutakoa, elkartasunean eta askatasunean oinarrituta. Egon dena maitasun individualistaren lehiakortasunaren jabetzaren eta heriotzaren aurka eginez. Eta hori, pues, egungo postulatuak goitik bera aldatu ahal izateko, ezinbestekoa da horiek sostengatzen dituen gizartearen oinarri materialak eraldatzea. Mundu berri bat eraikitzeko borroka kontzientea. Ideal eta ohitura berrietan oinarrituta eraikia. Utopiarako atea edo gure bidea. Ze irizpideen arabera batu gaiztezke? Pues asko esan ditut ere, ez? Asko esan dut, batez ere... Antolatzea, ez, aktivismoan edo militantzian edo denalakoan, ezinbestekoa egiteko, bat. Bai. Eta nik ez dakit Rebeka ere adibidez, zer eskatu lehen hasieran esaten nuen, ze behar dugun eta ze bete behar dugun ere feminismotik, mandatariei, administrazioei zer eskatu alzaien. Segia da, mandatariek o agintari politikoek askotan egiten dituzte epe laburreko politikak, ez? Gehien jota 4-8 urtera begira egiten dituzte, interes politiko edo ekonomiko unekoak. Lurraren defentsak eskatzen du premia dauka, urgentzia dauka, baina eskatzen ditu epe luzeko politikak. Eta agian Europa mailan badugu adibideren bat, hori epe luzeko politika horiek egiten dituztenak, baina nik hemen gurean oso epe laburrekoak ikusten ditut. Ez dakiz zer da eskatu behar zaien ere. Batez ere politikoak ari dira begiratzen 4 urtetan zer gertatzen da, ze botuak jasotzeko irudikatze horretan harrapatuta daude. Orduan, ez dute irudikatzen beste, kapitalismotik, eredutik, beste munduaren bidea egiteko ez dute egiten hori. Eta hartzen dituzte kapitalismoen alternatibak bezala, salsi alternatibak bezala, eskaintzen dituenak hartzen
alternatibak posible, alternatibak berdaderoak izango balitz bezala. Eta hori da eramaten gaitu ez dakit nora. Eta horretarako nik uste dut hasi behar garela antolatzen instituziotik kanpo. Bai, horrezegatik kolektibotasuna eta komunala dena niretzat importantzia garrantzitsua asko du. Bai, eta borroka, pentsakerarekin bakarrik ezin dugula aldatu oraingo esan dudan eredu guztia. Orduan, bai gure arteko artikulazio borrokatan, borrokaren ere sindikatu etxe gabeko sindikatuekin, bai feministekin, bai nekazal jendearekin, bai, porque arazoa da, denon arazoa da. Eta leku batetik bakarrik ezin dugu nik uste dut aurre egin, baina bai beharrezkoa da diren mugimenduak hori jarraitzea eta elikatzea. Eta horretarako gaude. Araban plataforma asko ditugu lurraldearen defentsan, eta hori da utopiarako bidea errazteko den erreminta bat. Solasaldiaren izenburuak berak dio, bizitzaren alde, lurraren alde resistentzia eta zaintza feminista, eta ia da askotan landa eremuetan jende gutxiago dagoenez hirietan baino, aprobetzatzen dira sortzen den askotan bakardabe horretaz, horregatik zuk ere aipatu duzu, hasi horretik aipatu duguzu, zein importantea den sare horiek zaintzea, zein importantea den feministo gure artean ere zaintzea, eta aldi berean lurra zaintzea. Rebeka, ez dakit norbaitek nahi duen... Egon, bukatu nahi dut ere bi zitarekin. Bueno, bi edo hiru. A ber, hiria ere herria da. Bai, herriaren barruan dago. Herria mesprezatuz, erraz menderatzen gaituzte. Hori da, pixkat begiak irekitzeko, ez? Eta gero, Audre Lordek esaten zuena, liberazioa ez da individuala, kolektiboa baizik. Elkarrekin borrokatu behar dugu mundu osoa azke izan dadin. Komunitaterik gabe ez dago askapenik. Eta gero, Ursula K. Le Guin esandakoa, ezin duzue iraultza erosi, ezin duzue iraultza egin, iraultzailea izan zaitezkete bakarrik. Zuen espirituan dago edo ez dago inon. Eta horrela bukatzen.